Azaroaren 10eko hauteskundetan ere gure herriaren etorkizuna dago jokoan. Eta etorkizun hori ezin da Espainiako estatuko alderdi handien esku egon. Ez dutelako gure herriaren eta euskal herritarren errealitatea ezagutzen. Hemen gertatzen denaren berri ez badute zein konponbide jarriko dute mai gainean. Hurbiltasunaren, zintzotasunaren eta herri honekiko konpromisoaren alde egin beharra dago azaroaren 10eko hauteskundeetan. Eta Euskal Herria Bildu da balore hoiek ondoen ordezkatzen dituena. Fidagarria gara, emandako hitza betetzen dugu eta gure egunerokoan erakusten dugu konponbideak ditugula herritarrek dituzten arazoentzat. Horren bestez, Ezkerreko Euskal Subiranistek Madrilen talde handiagoa eta indartsuagoa lortu beharra dugu. Hau da, hemen dagoen taldea kongresuan eta senatuan lanean aritzea, herri honen eta euskal herritarren alde. Eta horrela izango da, ez dugu hortan zalantzarik egiten.